beste urte betez, Iparralde saria ekitaldi honi hasiera emango diogu. Beti bezala, eta, bueno, iaz ez genuen egin, dela 2 urte elkartu ginen azkenekoz, baina, bueno, nik uste eta aurten ere familia gaudela eta eskertzekoa da, alde batetikan, parte hartza oso altu eduki dugun ekimena izan dugulako aurtengoa. Espero ez genuen parte hartzea, 211 lan aurkeztu direlako. Rosan 15 lan izan dira, sorpresa polita hartu nuen, lan kopuru garrantzitsua irutu dizitzaidarako eta aipatzeko modukoa. 15 lan horietatik 5-5 salto egin gendun, eta, bueno, nik uste bizitzan irriparrek indar handia dutela eta izenburuan bertan irriparrea aipatzeaz gain, Alexek lortzen duela, naiz eta egoera larria irudikatu, egoera gogorrak idatzi lortzen duela irriparre txiki horiek ikunean zehar irakurleari lapurtzea. Lehen hizketan aritu gara irratian, hemen gaztetxeak duen irrati bidrean, eta esan diot, esaldi bat lapurtu dio dela, eta zuen gana ere ekarri dut. Alexek ala idatzi du bere testu luzean zehar, oso esate txikia da, baina nire izugarri gustatu zaidana. Eta berek aipatzen du jendeari irudimena falta zaio. Eta lau hitzek zenbat esaten duten, eta ze ondo kokatuta dagoen berak esan nahi duen horretan. Eta aipatzen duen ze tristea den irudimenik ez duen gizarte bat. Irudimenik ez duen gizarte horrentzat, Tebik egiten du bere lantxoa, uzten du bere aletxoa. Ez dizut askorik kontatuko, liburua esku artean hartzeko aukera izango dizuet, nik ariketa txiki bat egiteko eskatuko dizuet, irakurri aurretik. Etxean jartzeko lasai, begiak izteko, itxuaren paperean zuen burua irudikatzeko, musikari jartzeko aukera baldun badezuen musika jartzeko, eta, bueno, zumarra aurretsukoak baldun bazarete, hemengo kaletan zuen burua itxu papel horretan irudikatzeko, Irungo lantegian, urretsuko etxe horratzaren inguruan, gaztetxe inguruan, irrati inguruan, eta hemengoak ez bazarete zuen inguruko kale bazterrak hartzeko, eta besterik gabe bidea txiki bat egiteko begiak itxita musika entzunez, eta gero irakurri. Irakurri liburua eta seguro irriparre egin dutela, zales, egin dutela. Zoriona bioi. Eta iaz bezala, baina da 2 urte bezala Patxiri izan nion ez zaude, baina hemen zaude gure artean, nire hosti seguro feliskiatuz eta emigandu korragun lau. Eta atzo esan nion, Patxi, mesedez, idatzi zerbait, irakurri nahi diet zerbait zurea. Eta nahi dela 2 urte ekarri nuen zerbait berak idatzitako eta gaur ere bai. Atzo arratsaldean eskatu eta berala idatzi zidan, Poletek egun batez josteko jainkozko makina deitu zion baki. Unibertsuaren bilbea lantzen baitu. Konfiantza daukaren sendotasunean. Denbora ematen du osagaiak biltzen, xehetasunak zaintzen. Idazne ondraduak bezala. Zera nahi du, gustura senti gaitezela haren artearen jantzietan. Keinu jariakorrak, materialen trinkotasunarekiko sinesmena, dotorezia diskretoa eta batipat, ezer puskatu gabe dantzatzeko aukera. Orduak eta orduak dantzan eman ditzagun, bizi izateko bizipoza. Eta hor azkeneko esaldia berak esaten didana irakurtzeko sin falta. Ez dakit larunbat goizetan entzuten duzuen segure irratia. Entzun, nik idatzi berri dudan honetan jarduten dute Goikoetxea nahi garrebak. Bueno, nik ere konbidatzen zailo, larunbat goizetan irratia entzutera. Bueno, minatu pixat, oso auteletako epaimaikide izan naiz, oso izanean edo, eta pixat, lehiaketan beharri ematea. Horten, behatzilean horreztu dira, maila nagusian, guk bersuako beren atalean, daukagu maila masei urtetik berako gare, baina ez da ganik aurkeztu horten, eta maila nagusia esan bezala behatzilean izan dira. Eta hori dugu, zaitasun handia, batez ere, behatzioetatik 4 lan egin edo, pixat, maila hartuko bazian, eta nahiko paretxoak edo. Eta azkenean, erabaki dugu, 2 lan egin ematea saria, bien artean banatzea, sari akarraman beharrean. Lan horiek izan dira, gero Torre esan bat eta Aitor Albizturren Natasha eta Inigo Legorrunen ama izango naiz.
Biranak izan dira, teknikoki gauzak eta oso ondo egiteak izan dira danak, herrima aldetik eta herrima estu batzu baten denak, eta bukaera ustekabekoak batzutan eta benetan merezi du ingurua eskuratu eta gero danak irakurtzeak. Eta zaituan zer beste gauzak kontatu, oso infilo datorri gau, Felix. Kaixo gabon guztioi eta denik eta bain eskerrak guztioi eta gehien bat bai zorionak parte hartu duzuten guztioi eta gehien bat saridunak izan hartzaten eta irabazi izatzaten guztioi. Askotan gertatzezat honelako momentutan eta gaurko egunez beti ere bata ohikoa izaten den eta eguneko lanetan jardun da gero txiki sentitzen dela askotan pertsona baten da, kasu honetan inkluso Zumarrako alkateaz. Eta gaurko egunez eta honelako ekitaldian askotan gertatzen zait. Eta nik uste eta hori bai askotan errepikatzen duten gauza bat izaten dela. Hitzaren indarra eta ideien indarra plazaratzen dalako Iparragirre saria eskusa hartu da. Baina gaur beste behin ere honelako maisuaz eta maisuez eta ez irakasleez inguratua izateak bakoitzaren igual debilidadek ageriagoan agertzen dira eta kasu honetan hitzaren eskutik ez. Eta gustatzen zait asko honelako ekitaldi honetara etortzea askotan ikasten delako beraiei entzutea berekin ez. Eta entzutean egin esaten dut mailan daren guztion partetik ez. Eta horregatik sari honek eta sari banaketa honek daukan bertuteetariko bat niretzako hau da. Hemen datugu lehenbizi narratiba euskaraz, bertane 15 jaso dira. Premioa edo 500 euroko izango da, eta garailea Zumarra atarra dugu, herrikoa esango dugu, eta dela Nire aldetik bakarrik aprobetxatu eskerrak emateko, oso politia izan da niretzako eta ez dauket gauza askoz gehiago esateko, ez aprobetxatu hemen nahola jende guztionekin eta kamarakin hemen ez dauden guzti horiei besarka handi bat idartzeko, beraien familiari ere bereziki nire ikuioko titula ikusita haiek ez duten irrifarre egitea zer den azten, ez? Eta beste izan nire aldetik. Ojalá urtero berriro hasteneko aukera izaten dugun, baina bi urtetik baina egiten barrena dugu alegintxo hori ustetik importantea dela. Esatute bizitzan idazle batek esatezu, zuek ezagutuko dezute, bizitzan zure legatuaren berri uzteko hiru gauza egin behar omen dira, ezta pixkatola seinalizateko arbola da landatu, seme-alabak izan edo liburu bat idatzi eta publikatu. Nik uste, publikatzearen puntu hori behintzat garantizatuko dugula, eta beste bi kontuak zuen eskuetutzen dira. Eta arbolarena igual ere hasiko geha, publikatzeko aukera egiten badaukagu arbolak landatzen hasiko geha. Mila esker guztioi eta orain blun txiki bat okiko dugu orderan eta Bueno, ahora que estáis en silencio, el libro que vamos a regalar son los poemas, es un poema en 10 idiomas que Carlos Artevich escribió en la muerte de Enrique Kenneth. Mira, esta salvunda. No vas a arreglar. Esto ya lo hizo. Ahí está.